Gaur Hondarribitarrontzat egun garrantzitsua da, izan ere udal zerbitzu berri bat izango dugu martxan. 2023ko udara ezkeroztik lanean gabiltza Hondarribian herri autobus bat izatekoa, urbanoa izatekoa. Naiz eta ikusten dezuten bezala gaur autobus provisionala daukagun, autobus behin betikoa ekainerako edo iristea udara hontarako iristea aurre ikusten den. Zenbait gauza provisionalak dira, kobrak eta makina adibidez, eta badaude oraindik zenbait gauza provisionalak direna, baina zerbitzua behin betikoa izatea espero dugu. Hondarribiak behar zuen hiri garraio urbano bat, baita ere lurraldeko beste herriekin lotzen dituzten garraio publikoak ere lotuko dituenak, eta zenbait zerbitzuri eta urrunen dauden zenbait auzori zerbitzua emango dien autobusa. Uste dugu ematen duela herritarrek dituzten beharrei zerbitzu duin bat autobus urbano honekin, eta nola ez, baita ere lurralde garraio publikotik Irun edo Donostiarekin egiten diren lotura gune horiek ere egin ahal izatea. Beraz, uste dugu orain arteko garraio publiko zerbitzua osatzeko balio duen ezinbesteko zerbitzu bat martxa jartzen ari garela, eta aurrerakoan hobekuntzak egingo baldin badira edo behar baldin badira ere zabalik gaude, eta zerbitzua da espero duguna betikotzea Hondarribian eta Hondarribiarrentzat.